Gaurko gonbidatua Adrián García, Berriako kasetaria dugu. Egunotan Rio de Janeiro, Olimpiar joko ez gain, badago beste fokoak, badaude beste nunun zentratuta, kasu honetan politikan. Egoera berezia da, Brasilekoa, eta krisi politikoak bete-betean jo du Olimpiar jokoetan, eta Adrián, gaurko dugu egoera zelakoa da, Brasilen. Opa, atxalde hon. Ba, urte luzez itxaron dituzte Olimpiar jokoa Brasilen, eta azkenean ekaitza politikoaren erdian egiten ari dira. Krisi politikoa sakona da herrialdean. Ekonomia kaskarra da, maldan beran dago, langabeak gero eta gehiago dira, eta Brasilek egun ez du presidenterik, baizik eta hauteskundeak sekula irazi ez dituen jarduneko presidente bat. Kontua, azken 13 urteetan PT langileen alderdiak agindu duela Brasilen eta lorpen sozial ikaragarriak egin ditu. Baina azken urteetan krisi ekonomiko globala eta batez ere lehengaien merkatzea hori dela eta ba, egoera zaildu asko herrialdean eta Dilma Rousseffek kudeatu behar izan du egoera hori. Zer egin du? Ba, gizarte alorreko ekarpenak asko gutxitu ditu eta politika neoliberal batzuk bultzatu ditu, privatizazioak eta bar. Eta horrek haserrea eta txekabea sortu du kalean. Hain zuzen ere, posizioak baliatu du haserre hori eta haren kontrako kanpaina abiatu du. Hain Rousseffi gozten diotena zera da. Aurrekontuak makilatzea, kontua makilatzea. Hau da, urte bateko gastuak hartu eta hurren urtera mugitzera eta parlamentuaren baimenik gabe mailegoak eskatzea. Eta horri buruz epaituko dute. Kontua da, senatuko adituek txosten bat argitaratu dute esanez hori ez dela delitua, baina posizioak alare bururaino eramango du prozesua. Azkenean, parlamentuak babestuaren kontrako epaiketa egitea eta orain hilaren 26an hasiko da epaiketa eta irailaren hasieran jakingo da ea kargu behin betiko kargu gabetuko duten edo ez. Bera Dilma Rousseffek salatu du bere aurkako estatu kolpe bat, ez? Bere aurkako kolpe bat dela. Bai, horixearen jarraitzaileek eta hori salatzen dute. Kontua da, 54 milioi boto emailekin izendatu zutela presidente Dilma orain dela bi urte, 2014an. Eta orain, 54, senatuko 54 diputatuk, 81 diputatu ditu senatuak, 54 diputatuk haren kontrako bazpena onartzen badute, kargua bete egingo dutela, eta 2019 urterate Michel Temer izango dela presidentea, hauteskunderik irabazi gabe. Hor zer ikusi handia du Brasilgo parlamentuaren atomizazioak eta diputatu bakoitzaren interes pertsonalek. Zeren egia da, ustelkeria auziek mina handi egin diote Dilma Rousseffi, Petro Barras auzian daude PT langileen alderdiko zuzendaritzako kide nabarmen asko, baina ustelkeria parlamentu osoan zabalduta dago. Eta adibidez, Eduardo Cunha da zen Brasilgo parlamentuaren presidentea eta hark bultzatua da Dilma Rousseffen aurkako prozesu politikoa. Bera dago inputatuta hainbat auzi politikotan eta epaileak orain kargua betu egin du. Ja ez da gehiago Brasilgo parlamentuaren presidentea. Eta bera bezala diputatuen ia erdiak edo izan dute edo izan dira auzipetuak edo auzipetuak daude ustelkeria lotuta. Eta orain dela gutxi, prentxak filtrazio batzuk argitaratu zituen poliziak eginak, bi diputaturen arteko elkarrizketa da, eta bertan biek esaten zuten Dilma Rousseffen aurka bozkatzea, zela ustelkeriaren aurkako ikerketak geldiarazteko modu bakarra. Eta kasu honetan, krisi politiko horrek eraginik izango du Olimpiar Jokoetan, eraginik izan du ja, dagoeneko? Bai, batez ere, irekira ekitaldian Michel Temerren onarpen maila oso batxua da, 1,4 inguruko azken ingresten arabera. Kontua berak hori badaki, eta ireki irakitaldian saiatu zen ez gehiagin nabarmentzen. Oso diskurtso motxe egin zuen, baina alare ezin zen zituen saiestu haren aurkako txistuak eta oiuak. Horain ere iragarri du, itxi irakitaldira ez dela joango, seguraski, ba, ez dutasun edo pasarte hori saiesteko. Kontua da, Michel Temerrek nahi duela lehen baien jarduneko presidente izateri guztia presidente bilakatzeko. Bidez, iraia zirandu G20ko bilera bat eta bilera hortara presidente bezala joan nahi du.
Olimpiar jokoetara de presidente bezala joan nahi zuen, baina ez du lortu, zeren ez du nahiko azkartu prozesua. Gero bestalde, Rusefek eta Lula presidente horiek iradaki dute Olimpiar jokoetan ez agertzea. Irek irakitaldian ez ziren egon, eta ziurrenik ez dira itxi irakitaldian egongo. Zeren, bueno, pentsatzen dut ez dutela nahi Temerren onduan agertzea, bestela zilegitasuna emango ziotelako edo. Eta gero beste kontu interesgarri bat, polemika handia piztu duena, Michel Temerren aurkako oihuak eta protestak debekatu ditu Olimpiar Jokoetako komiteak. Argudiatuz horiek borrotuak sustatzen duten mezuak direla eta horiek debekatuta daudela. Hala ere horrek ere askotan kontrako eragina izan dezake, zeren ikusle batzuek grabatu dituzte nola kanporatzen dituzten Temerren aurkako protestariak eta bideo horiek erruz zabaldu dira sare sozialetan. Orduan, bueno, debeku horrek agian kontrako eragina izan dezake. Bai, Elena, hori ikusi ditu holako irudiak eta bueno, eta kargua betze prozesu horren ostean zer gerta daiteke edo ez dakit emaitza espero da, adituek asko esaten dute ja ematen dute Rusef hori kargua betu ingo dutela, ezta? Bai, hala da. Ia ditu guztiak eta bat datoz eta oso zaila ikusten dute denek Rusefek karguari eustea. Gertatzekotan hori, ba, Michel Temer izango da presidente 2019 arte, 2018 urte amaieran egin dituzte dira egiteko hauteskundeak. Eta hori gertatzekotan, ja, ezkerreko sektoreak ja, salatu du azken urteetan Dilma Rusefek eskuinera bira egin duela, ba, Temer presidente izatean, ba, bira hori askoz ere muturreragoa izango da. Dagoeneko onartu ditu neurri batzuk kongresuan, baina Olimpiar Jokoak bukatzean eta behin-behineko egoera hori amaitzean onartuko ditu gainerakoak. Eta, bueno, ba, murrizketa asko datoz, ba, osasun erloan, hezkuntza erloan, langile eskubideen murrizketetan, gizarte mugimenduak zebaltu dute kriminalizatzeko prozesu bat abiatuko duela Temerrekaien aurka. Gero ere, bada esanguratsua Temerren gobernuaren osaera. Zer, nahi zuzen ere, Brasil gizarte oso anitza da, eta gaztea batez ere, baina Temerren ministroak denak dira gizonezkoak, zuriak eta adinean sartutakoak. Eta batez ere, Ricardo Barros osasun ministroaren ateraldiek polemika handia piztu dute, asko bota ditu, baina horien artean, bueno, bat da, esan duela, bueno, gizonezkoek emakumezko baino gehiago lan egiten dutela eta beraz medikuzara gutxiago joaten dela. Horren ikusi eta zeintzuk diren Temerren ministroak eta antzeman daiteke zen motatako politikak edo egingo dituen. Hala ere, eta Temerrek ere jende horrean esan du, bienbinago egiten, ez dituela aukituko Lularen garaian aurrera atera ziren gizarte laguntza horiek, ikur batzuk dira Brasilen gizarte laguntza horiek, eta berak esan du ez ditula ikuituko. Hori nire uste ez dakit hori egitea suizidio politiko litzateke, ia, ia. Eta gero amaitzeko, ba, nazioartean sumatu daiteke, ba, agian Latinoamerikako integrazio prozesu hori moteldu egingo duela Brasilek, ez duela joko, bueno, Venezuela eta integrazio horretara saiestu egingo duela eta kontrara, ba, bueno, Argentinarekin lotura gehiago izan ditzakela edo Estatu Batuekin adibidez. No, da, ba, mila esker, Adrian, bai. Elkarrizketa honen gatik, eta espero dugu ba, gure ikusentzulentzat ere, ba, ziurrazki ba, oso interesgarri izan dira zure azalpenak, ba, pixka eta herrion ba, asko hitz egiten delako, ba, kirolaz aparte, ba, politikaz. Eta besterik gabe, ba, gaurko gonbidatu agurtuko dugu, eta mila esker berriz, Adrian. Eskerrik asko agur, bai. Eskerrik asko.